ia gureak egin du. Hau da aurrete makalaula eta gainera ezkorrak. Lasai gaitezen eta guztiok altza bihotzoiekora. Martin txiki gatea gaitik eta gainera ausarta. Sasoianako gorputzez eta gainera buru aparta. Badakizue gure aitzonak egia esaten du beti. Martin txikik abila eta atera gaitza kontatik. Herrio gazte izate honek baditu alde onak eta txarrak. Orain artean ez alginen bat gazteak oso alperrak. Aitak mesedez txorakerian, hitzak baztarrean. Buru argia demostratuak gure gaurko batzarrean. Herriotan daukagu arazo larria, zer egin behar dugun gauza garbia. Tantiak horiei lapurtu baria, nola egin ordea hau da komedia. Nigan jarri duzuen zuen esperantza, dirudien ez daukat sorgin baten antza. Gaurko batez buruak egingo didantza, baina kenduko dugu daukagun arantza.